gure ikastaro hau da itanoa eta generoa, sexismoa, ala aberastasuna, ez? Bueno, pixka bat, zea honekin, izenburu honekin nahi izen deuna izan da, pixka provokatzie edo, nolabaiteko hausnarketa bat edo bultzatzie, ez da? Ze honen barruen, bertan esaten da nego bi kontzeptu horiek edo idea horiek tratau edo horri buruz hitz egin nahi genduka, ez da bainat? Bueno, jakina da itanoen egoera Euskal Herrian nahiko euskorra dela, ez? Ez dela bereziki osasuntsua edo. Eta batez ere ikusten dugu emakumeen artean dagoela ahul itanoa, ez? Eta sendo edo osasuntsu dagoen eremuetan batez ere gizonezkoen artean hitz egiten dela. Orduan guk ikastaro honetan ikusi nahi dugu zergatik, ez? Ze konotazio eduki dezaken gizonak gizonari ika egitea, emakumeak emakumeari ika egitea, eta ikastaro honek emango digu aukera gai hauek mahai gainean jartzeko. Bai, eta horrekin batera, jendartin azken aldien geotak gehiago entzuten nahi geha, ez da, badaola jende bat ez dana eroso sentitzen generoen banaketa binari horrekin, ez? Eta, klaro, kontun hartze baldin badeu, itanuen ezaugarri bereizgarrienetako bat, justu hori dala, ez da, hartzaileen arabera, hartzaileen generoen banaketa binari horren arabera erabatea edo bestea hitzeitia, klaro, horre guri olago dilema bat edo sortzen digu, ez da, ze batetik hizkuntzien aberastasun bezala ikusten dugu itanue eta ala bizi dugu, ez da, baina bestetiken, jendartin azaltzen nahi dan behar batei momentuz ez dio erabat erantzuten, ez da, orduan horrekin hori zein dezakegu edo, pixkat. Hori da.